del pita pita del. Bueno, ezagutzen duzue kantu hori, ezta? Indiakoa da, eta zigor ez datorren bitartean, hemen aukiko nauzuen eri kantari kosinatzen duten bitartean. Eta kasunetan, errezeta indiar bat, hortik abestia, dana azaldu biko jatzue. Bueno, inbiau, errezeta indiar bat samosak, menta eta martorri txutniarekin. Menta eta martorri saltxakin. Lehen da bizi, patatak egozien behitxugu. Patatak egozten dien bitartean, nahaztuko gopor baten irina, gurina, gatza eta ura. Eta hori oratuko 3 edo 4 minutuz. Gero, sartagin baten txigortuko kominua, mihilu hasiak, jengibri birrindua eta kosinatuko beste minutu pare bat. Urrengoan patata egozia eta ilarrak sartaginera botako ditugu garan masalakin eta koiara batekin zapaldu. Betegarria prestaukiko. Gero, samosen orea 4 bolatan zatituko, bola bakoitza arrabola batekin zabalduko eta erditik moztu triangulo zatitxotan, eta betegarria bertan jarri, itxi, frijitu, eta gero saltxarako osagai guztixak irabiatuko ditugu, eta gero samosak zerbizatuko ditugu saltxa horrekin. Holaxe, listo. Hasiko gara igual, patatak itxen, lehengo patatak hasiko zuritzen, eta holan patatak egozten dien bitartean, ingo berba. Azkenean, samosak, nik Indian deskubritu nitxuen, Indiako oso plater famatua da, ez dakit ikusi dozuen noizpaitz, baina die holan iruki antzelako handeitzen da street food, azkenean kalien eta jaten dan janari azkarra, frigituak izaten die eta betegarriak izaten die hainbat motatakoak. Normalian, klasikuena izaten da patata, ilarrak eta espeziak, gaur egin behitxugunak. Eta, gero noixian behin aukitzen daue bai, oiaskua, dilistak, hori, bakoitzan arabera, ez? Azkenean bebai, egin leike, erabiltze ditugun, etxean erabiltze ditugun, soberakinekin. Eta normalien hau jaten da, bakarrik, edo saltxan batekin. Han, Indian saltxei txutni, moruan ezagutzen jakie, eta txutniak be askotarikuak dauz. Nik hau ingot martorria eta mendakin oso freskua da, eta jendiak be jogurra gehitzen dutza horrei krematasuna emateko. Guk gaurkuan jogurrik ez dutzagu gehitu behar. Ingo bat, simplia. Jendiak be saltxa hau itxen da manguakin, edo pikantia botatzen dutza, edo horren arabera. Ni egon nintzen unibertsitatean ikasten nabilela, 2014 urtean, oindala aspaldi, egon nintzen Indian, 3 hilabete, Indiako iparraldian, eta han hartu nauen lehengo samosa, izen zan kalien, eta enauen oso esperientzia ona izan. Segatik. Ze gu bizi ginen, olako erresidentzia baten, ez? Olako egoitza baten, eta egoitza horretan, itxen soskuen janarixa guretzako aproposa. Orduan itxen zauien, esain pikantia, esain espeziatua, eta orduan, gure bazinun Indiako benetako janarixa jan, joen bizinen kalera. Eta, imaginatzen dozu ez, India azkenean da munduko bigarren edo 3. herrialderik haundiena edo poblatuena. Bez, imaginatzen dozu ez, zenbat samosa egongo dien, zenbat samosa on eta zenbat samosa txar. Azkenean, Euskal Herrixa, askoz betxikixaua da, eta bebai aurkitzu geik ez, pintxo oso gozuak, eta pintxo, ez dauzenak hain goxuak, ez? Samosekin berdin. Orduan, nik probau nauen lehengo samosa, etzan oso ona. Baina, lehengo aukera horren ostian be, aukera gehiago emon notzan, eta horrezkero maite minduin nintzen. Hemen, patatak zuritu inditxut eta satitu inditxut, azkarra egosteko, bai? Orduan, hau jarriko zu bizian, eta guztiko ditugu 15 minutu. Hemen jarriko bust, deitzen den modu horretara, gatza, eta 15 minutu utziko ditugu kosinatzen. Errezeta unikatara dut behitu. Liburu honetatik ez, baina idazle honen liburutik. Hau da, usteot, pronunziatzen dela, mera soda, edo mira soda, nik ez dakiz, inoiz ez dut entzun. Irakurri bai, pila bat, baina entzun ez. Eta hemen jatzen dau, autora del bestseller Made in India. Berak badauka, bere liburu bat Made in India, dala, ez dakit, nik uste dut sukaldaritza indiarran barruan,
liburu ospetsuenetariko bat. Eta bertan agertzen die errezeta klasikoak, samosa honek moruan. Baina gero argitaratu zauen urte batzuen ostian La India Vegetariana liburu hau, eta bertan agertzen die errezeta indiak, baina eguneroko tasunien hartzeko azkenean azkarrak, freskuak, eta behitu, eskargazkixako oso politxa diez, dauzka ilustrazioak, kontatzatzu bebai, historixak, eta horako errezeta pila bat. Behitu, errezeta honek dauka Alberginia eta Granada, guko indela bi egun ingauen olan zehose antzerakoa, guria askoz bego xuagoa. Eta orduan, segatxik ez duten ekarri hau Made in India liburua, hortik atara baldin badot errezetia, ze ez daukat. Nik niraman etxian daukat. Ze hainbeste liburu dauzkat nere getxoko etxian, batzuk eramate ditut nere aman egongela okupatzera. Berez, hor aukitzen ditut, prestamo bezala, eta bitartean beste danak etxian. Joango gara, samosen orea eitzen. Samosak bebai, normalian jendeak itzen ditu erositako hojaldriakin, edo erositako lan ore batzukin. Nik nahi xadot etxian eitxia, eskenean testuria desberdina da. Baina bebai, egin zeikie, supermerkautan ta eroste dituzun masa desberdinekin. Berez, jarriko hemen irina, gero koipia gehigarrixa, aldotzazue jarri, nik hemen jarrikot irina gurina, ez? Bitxu, hemen ja hor dau. Gurina, baina jarri zeike bebai olixua, edo Indian asko erabiltzen da gi izeneko koipe bat, dala gurina mantekia klarifikatua. Hemen jarriko bebai gatz apurtxo bat, eta gero uran kopurua da oso espezifikoa, ze uran kopurua izan bidie 6 koiarakada txiki. Ez geixau ez gutxi hau. Orduan hemen daukat, hau, ez dakit, txupitu bat baino gutxi hau, dia 250 gramo irin. 60 gramo gurin, gatz apurtxo bat, eta 6 koiarakada txiki urakin. Berez hau, joango gara, apurtxoka nahazten, eta, abertz jakun geratzen, oso itxaskorra. Joango gara holan, gutxinaka eitzen. Eta gero, Indiatik, atentzioa deitu zuztien, ez dakit gauza pila bat, egadiz, behi pila bat dauz kaletik, ez? Eurendako behiak die sakratuak, eta izeten die, natura errepresentatzeko, eta amatasuna errepresentatzen da huie bebai, eta berez, aske ebiltzen die irixetatik eta herrixetatik, eta ikuste dituzu taberna barruan, da jatetxietan, eta horko autopistetan, da noizian behin arriskutsua da, baina ez dakit. Barregarixa da, ze gainera jendia jartze dutzie marguekin, margotu itxe dituztie, margotu itxe dituzte, da jartze dutzie koiarrak, da gauza ezberdinak, da ez dakit. Berez, hau joango gara lantzen, ontsa sartu bioia eskua, hau beto itxasteko, eta hau gutxinaka joango ga itzen. Igual 6 koiaraka dana apuro bat motza garatzen da, beraz, geixau nahi badozue bota apurtxo bat geixau, eta bota koiaraka da. Eta joango da, gutxinaka joango gara hartzen. Gero, niri, India asko gustau jatenez, gero 2019an berriz buelta honitzen 2 hilabetez, herrialdia geixau ezagutzera, azkenean oso herrialde handixa da, ez? Eta ezin da, 3 hilabete bebai basoiaz, ezin dozu herrialde osoa ezagutu, beraz, berriz joan nintzen, kasunetan bakarrik joan nintzen, nire mutia geratu zen lanian, getxo aldian, eta ni joan nintzen, yoga ikastaro bat itxera, ondartzan ibiltzera, eta bidaiatzena nire kabuz, eta asko gustau jaten, haukin hauen aukeria Taj Mahal bizitatzeko ez, miresteko, zera oso edifizio politxa, ez dakit, jende asko ezagutzeko, yoga praktikatzeko, eta oso herrialde politxa da. Galdetze guztien oizian behin, ez? Zu, hemen txorien edaukozulako oin, eta hau aurkeztu biozulako, baina bezala joango zinen Indiara bizitzen. Eta nire erantzuna izango zen, ezetz. Nian bidailari moruan edo joango nintzen, ze oso ondo
egoten da han, ez? Bidaiari moduan, baina bizitzeko nik Euskal Herrixan aixa dut. Ni badakit nire etxea hemen dauela, ez? Nire familia, nire lagunak, nire bikotia, beraz, nik etxea hemen daukat. Eta bisitan bai, baina gero berriz etortzeko prest. Hemen daukau gure orea, nik eskua garbitzu bitxut, ze apur bat itxaskor dauzkat, berez, hemen daukau gure orea eta utziko apurtxo bat, 15-20 minutu, berez, betegarria prestatzen gabizen bitartean, utziko hemen gordeta. Eta bitartean eskua garbitu ditut. Esango zuet, dudarik baldin baduko zue, zalantzarik baldin baduko zue, errezetakin, edo bueno, proposamenen bat baldin badauko zue, aldozku idatzi txoriene abildua eitb.eusera, eta bueno, indian egon basari ebe bai, idatzi ze gustoko jat zuen abenturak jakitia. Eta, bueno, lehen gogunean bebai, konta usustien nik hau enakixen, ze benetan oso gauza, ez dakit, randoma da, Valentzian dauz, oza, Valentzia da lekua Europa mailan, iria, barkatu, Europa mailan, indiar jatetxe geixen dauzkanak. Osa, nik hau, ez dakit, oza, pentsau jaten gauza bat, super errarua. Osa, azkenian, erresuma batuan eta ni, bueno, egondan hau, eta han oso saliak dira, baina Valentzia da kopuru hori gainditzen dauen iria. Ze, bueno, 1000 biztanleko dauz, 0,52 jatetxe. Hau da, nik pentsatzen dut, 2000 biztanleko jatetxe bat dauela Valentzian. Hori da, Dubaien, baino geixau, ze Dubaien die, 1000 biztanleko 0,34. Eta Newcastle, dala erresuma batuko, jatetxe indiarak dituen, hiri haundixena edo, die 1000 biztanleko 0,49. Beraz, hor, urbil gauz. Ni egisa esan, Valentziara joan nintzenean, nauen iniungo jatetxe indiarrik dastatu, baizik eta dastatu nauen, paella bat, ez? Ze joan miaz, Valentziara da janari indiarra eskatze ez dakit apur bat, arrarua pentsauko jaten. Bueno, goitxez, betegarri xakin. Hemen bota ditut oliba olioan, mihilu hasi batzuk, txigortu ingo ditugunak, eta kumino hasiak bebai botako ditugu. Ze nahi dugu, abegotia, potente. Nik badakit, Benidorm aldian eta, azkenean, bueno, eta Valentzia aldian bebai, erresuma batuko jende asko bizidanez, edo, bueno, oporretan da asko joeten dienez, han bai, badauela, ez dakit, jatetxe indiarraketanik, Benidorm aldian, Altea, Mediterraneo aldian, asko ikusi ditut. Baina bestela, ez dakit, enauen esango. Bilbon badau bat oso ona, Isozaki dorrien azpixan, hori oso gozua dau, gainera, hemen ja, tip bat ematen dutzuet, eguneko menua izaten da 10-50. Beraz, gaur egun, inflazioak da ez da igo, beraz, bueno, 12 euretik berako eguneko menuak ez dia askotan ikusten, beraz, joan zeitxe zehara, hango samosak bebai jan, gero txorienekuak etxian prestatu, konparau eta esango ez da zue zeintzuk dauzen onauak. Ziuran guek, zuekin jakue baino, lehenengo aldiz itxen bozue, baina, bueno, joango zari gutxinaka, ez, teknikia hobetzen. Beraz, hemen txe dauzkau gure espeziak nik beti eroste ditut gordinik, eta gero etxian txigortzen ditut. Normalian, datozenak birrinduta datozenak ez, hautsan datozenak, horregia txigortuta egoten die, baina erosten baitxuzue holan, asixak egoten die gordinak. Beraz, hau hemen, eta badauko hemen bi aukera. Ilarrak nik jarri ditut potuan datozenak, ez? Azkenean, olako poto bat erosi da supermerkatuan, eta honen jarri ditut. Ilarrak bebai, jarri leike izoskaiutik atara, egosi, eta horrik bota. Alditxuzue egosi patatakin batera. Baina, bueno, nik etxian naukola aprobetxauta, honen jarri ditut. Beraz, espeziekin batera, gure ilarrak, eta segitxuan bebai, gure patatak jarriko ditugu. Ontxe, zapalduko laban batekin. Eta nik uste dut hau patata ja egositxa dau, beraz, koiaratxo batekin botakot ja sartaginera. Honekin adibidez. Eta gure betegarrixa prest dau. Beraz, hementxe patatak, zapalduko ditugu sardexka batekin olako testuria pure antzekoa aukitzeko.
hau amatau inbiot, itzali, eta hemen dauzkau patatak, ilarrak, eta segitxuan botako, hau, dala, kurria edo garan masala. Berez hau. Ona botako. Hau, hemendik erretirauko zuet, hobeto ikusteko. Eta joango gara apurtzen. Eta, sukaldaritza indiarra oso edatua dau, ez? Valentzian entzun dugu datu hori. Baina, hain edatua ez dauenak, baina tradizio askoz behar daukan gastronomia bat estatu mailan da gastronomia sefardia. Azkenean, gastronomia sefardia da 1482an herrialdetik bota zituzten juduen gastronomia, eta hori oso aberatsa izan zen, oindala urte pila bat. Bada uneska bat, Helen Jaguara Pinier deitzen dana, berak idatzi dau kozina sefardi liburuak, eta berai txunditzen jako erlijioa, bai kristautasuna, musulmanak eta juduak egon zienean, garai berdinean batera bizitzen, eta horrek eman zauen aberastasuna txunditzen sotzan. Orduan, bera historiadoria da, eta liburu hau idatzi dau, azkenean bilduma moruan 50 errezetekin, ez? Eta ikertu zitxun, 1000 baino errezeta gehixau, eta 50ekin geratu da. Nik esan dotzuet, arazo badaukatela sukaldaritza liburuekin, eta gero txorieneko gidoiak irakurri, eta gero nire listara liburu gehixau gurot gehitu. Beraz, hor gabiz da, liburu honek asko ditzeu usta atentzioa, berez esangotzuet erosten duten azkenean, edo ez. Baina nahi ala nahi ez, igual, errezeta sefardiak eta itxen ditxuguz. Azkenean, sefardiek aberastasun asko utzi daue estatu mailako errezetekin, badakizuek gizatu hau oso famatua dana txitxiroak, zia zerbakin egoaldian eta asko jaten dienak, hori bebai errezeta judu bat da. Alberginia bebai asko erabiltzen daue, eta inkisizio garaian, zauen, proba bat edo, eta harrapatzen bazituzten, olako konbertitutako juduak alberginia jaten sabat egunean, dala ostiratetik zapatura doian egunean, hori hartzen zauen proba bezala, juduak zaiziela demostratzeko, eta eurek zigortzeko edo. Gure betegarria, prest, hau zutik kenduko dugu, eta ikusten dozue, zelan gelditzen dan, holan, ilar, patata espeziatu antzeko ore hau. Berez hau, betegarria prest, utziko dugu osten, eta bitartean. Hau, apurtxo bat garbitukot, eta etorriko naz orearekin. Hemen daukau gure orea, eta joango gara orea zabaltzen. Azkenian, hau esan dotzueten bezala, egin zeike etxean erositako ore batekin, baina guk hemen txorien gustatzen gako olako erronkak, eta hemen ingo dugu etxean indako batekin. Ondo geratzen den edo ez. Liburua, erakutzi duten liburua irakurtzen da bilen bitartean, kapitulo baten jatzen dau, askotan beste herrialde batzutan eta amek eta aitxek esaten dotzue. Ez jan ordu artean, ezta? Zuek jan gozarixa, afarixa, baskarixa, merixendia, jaten dugu ordu artean bebai. Baina hori esaten da, ez? Pikotea, ez? Ordu artean. Da, hori esaten da, azkenean zuk ama indiar bat, baldin badaukozu, hori ez dotzula sekula esango. Han pikoteua da, bebai, behien moruen sakratua. Han pikoteuak ez dauzolako osagai arraruekin inja, ez? Horan, eunda saspi, edo ez dakiz zer, han osagaiak die, irina, txitxirioak, ilarrak, patata eta hori, oso ezagunak dienak, ez? Azkenean, nian akordatzen az, han bizitzen izan nintzenean, ezin hauela Googleen begiratu, igual, hemen Donostira baldin basoiaz, ez? Edo Bilbora jartzen dozu. Donostiko pintxorik onenak, da gertuko jatzu olako zerrenda bat, eta zugongo zara taberna horreitara, da ingozu. Baina Indian,
eskatzu olako zerrendarik agertzen. Ze azkenean kalien gurpiltxotan eta jaten dien errezetak die olako pikoteuak, eta berez jarriko jatzu. Ez dakiz rotondatan, seiretatik aurrera jartzen dan bibote duen gizona. Aurkitzuzu, olako ez, orduan saia da. Beraz, joango gara hau, holan apurtxo bat zabaltzen, hau fina egon bida, bai. Ontsa erakutziko zuen zein da testuria, eta erakutziko zuet nola ingo ditzugun, forma honekin. Erabiliko edalontzi bat baino gehiago, gopor txikitxo bat, hau forma emateko, forma biribila emateko, eta ingo, nik erakutziko zuet, 2 betetzen. Gero ingo batean bat gehiago, berez olako borobil batekin geratuko gara, eta borobil hau erabiliko dugu. Hau erditik moztu, eta gero ingo hementxe karratutxo antzerako bat eta beste bat urakin itxi, hau azkenean ura da pegamentu bezala itxasteko, eta olako gauza antzerako bat eingo dugu, eta gero hemen joango da gure samosan betegarria, holan irukitxo honetan. Berez, nik ingo itxut 2, eta erakutziko zuet. Gero, gastronomia sefardian kutsua ondiokan badau. Esan zuztien, ni ena sekula egon, baina Ourensen badau herri bat, Ribadavia deitzen da, eta herri horretan badau emakume bat, eta isa 80 urte dauzka, baina ondiekan dauka pastelerixa bat, eta etxe ditu gozo hebreuak. Hori da bere espezialidadia, azkenean liburu oso zar bat aurkitzu zauen, nola bere herrixan laban itxen ziren olako errezetak, betegarri gehiegi jarri dutzat, beraz, goi esapurtxo bat kentzera. Hau beto pusteko, hau nik bete itxen dut, Etxean itxen dutenian olako tortitak, edo fajitak, edo empanadiak, hori da nire pekatua beti, betegarri gehiegi jartzatzat. Berez, hau holan itxiko dugu, eta ingo ditugu, ikusten duzue, olako triangelutxuak. Beraz, hori Ribadavian itxen da, hau, apur bagixau luzatuko dugu. Ribadavian itxen di olako gozo hebreuak eta bada, lehengo gunean, sartu nintzen olako webgune batera, eta webgune horretan, dauzkagu, azkenean, juduak, juduen erruta turistikoak, hemendik hurbil dauzenak, ez da. Eta nik aurkitzu nauen bat Tuteran eta bestia Lizarran. Azkenean hemendik hurbil dauzkagun herrixak die, Nafarroan, eta badukie, kutsu judu asko, eta aurkitzu zituzten, emakume eta gizon batzun etxian, olako errez eta juduak eta liburu horretan badauz doain dauz, jarriko zuet hemendik rotulotxo baten edo webgunean izena, ze enaz oso ondo akordatzen, beraz, bertan jarriko zuet. Beitu, hau goiaz. Beste bat betetzera, holan txikitsua, eta segitxuan hau, bebai berriz garbitxukot, eta frigitxo inbiko. Hemen dauzkau gure irukitsuak, ja itxita eta oin frigitzeko ordua da. Beraz, hemen dauka sartakina bero-bero, eta kasu honetan, erabilikot olixo suabe bat, ekilore olioa, frigitzeko aproposa. Holaxe, ondo. Hau, laban bebai, enleike azkenean, laban jarri zeike oliba olio pixka batekin gainetik, eta laban 15 minutuz. Baina, ez daue koipe hainbeste xurgatuko, eta osasuntxu hauak izango die, baina nik naixadot, azkenean frigitzen dozunean, kurruskari hori emate dutzazu, da nik naixadot testura hori gaurko samosentzako. Beraz, hau bero dauenean, botako bat, eta bero dauenean bebai, betxu ja, hemen, hemen burbuiatxo batzuk. Beraz, bestiak bebai botako ditut,
joango naz gutxinaka itxen, eta egin da dauzenean, sardeska bat pare bat atarakot, buelta emateko. Lehen esan dugu, tuteran eta lizarran badauela kutsu judu haundixa, baina urbila ube, Gasteizera hurbildu geike, eta hor badaue bai, hori ez, kutsu haundixa. Bitartean, samosak zerbitzatuko ditugu saltxa batekin. Kasu honetan, egingo dugu. Hemen daukau ura apurtxo bat, gero esan dutzueten moduan, jogurra bebai jarri deike, edo esne apurtxo bat, botako zau, berakatza. Jengibre fresko, xafla bat. Gero, limoi zukua, anakardo batzuk testura emateko lan krematxu haua, hau zelan doia, ondo doia. Eta gero, freskotasuna emateko, jarriko menda freskua, hemen gure txorieneko hortukua, ona da nabarrura, eta gero martorria bebai. Nik martorria badakit, martorriek ez daukala lagun asko, baina bueno, gu hemen txorienen oso lagunak gara martorriana, beraz, bebai gehitu ingotzau, eta hau, irabiatu egin saltxa bat lortu arte. Martorrixa, horan ikusitxa, perresila emoten dago, ez da? Perresilakin, ez dakit, konfunditu zeike. Perresila ontxe, gaur egun soiez fruta eta barazki dendatara, eta emate dutzue perresila doainik. Baina hori, garai judutik dator, azkenian nahi zituztenian juduak kanporatu mesfrexu moruan, fruta eta barazki dendatan, ematen zauen perresila. Ze eurak balixo pila bat ematen zotzien, eta mesfrexua itxeko esaten zotzien, honek ez dago esebe balixo, eta doainen bat nendotzuegu. Orduan, gauzia hortik dator. Gaur egun esatu zuai, zelako jatorrak, ez dira guztiz jatorrak, ez da. Edo historixa behintzat, ez da inpolitxa. Kongo gara hau geixau frigitzen, eta bitartean hau irabiatzen. Beitu zelako koloria, atarako jakon, gure saltxiai. Eta honen testuria eskenean da, binagreta bateren antzera. Esan dakua, kremotasuna gure batzazue eman, ez dakit nola ditzen da, Greziako jogurra hau, edo esnegain apurtxo bat, baina bestela golan, binagreta baten antzekoa geratzen da. A ber, honeik endukotzago hau. Eta gatzapurtxo bat. Oso ondo. Eman gotzago honei buelta, eta gure samosak ataratzeko prest. Beraz, hor jarriko itxugu, holan, sukaldeko paperian, olixua xurgatzeko ez, olixuan sobrak, eta hau gero jango dugu gure menda saltxarekin. Beraz, atarako hemen plater politx bat, eta apainduko saltxakin. Berez, jarriko itxugu bi, holaxe. Hau ez da deliko kaleko gurpiltxo bat, baina ez da hau petxartu, ez da. Holan jarriko apurtxo bat gainetik. Eta hau bero-bero dau, beraz, osten danean nik probaukot, baina bitartean zuei erakutziko zuet, gure samosak, menda eta martorri txutniarekin. Zeran egongo da betegarri hau barrutik, ontsa ikusiko. Bueno, honek ez ditxutu apurtu bir, ze hau argazkirako izango da. Beraz, hemen dikutzikot, baina nahi dut hau, azkenean, satitzia apurtxo bat zuek ikusteko betegarria. Eta, bueno, Indiatik ez gara mugitxuko, ze bigarren errezetarako ekarriko zuegu beste errezeta indiar bat. Behitxu zelan gaditzen den betegarri hau. Patata eta ilar betegarria espeziekin eta ogi kurruxkariakin. Ze ona. Eta Indian bero asko itxen dagoenez, han edari asko hartzen die, alkolakin, baina alkolibari bebai pila bat, eta han oso saliak die irabiatuak itxera. Gaurkoan irabiatu bat egin bidogu, han nik uste dut dauen famatuena edo ospetsuena da
mango lasia. Mango lasia da oso sinplia, ze irabiatua da, azken finean. Berez, irabiatzen da jogurta, esnia, mangoa, kardamomo apurtxo bat eta azukria. Nahi baduzue, azukria edo siroperen bat jarri, dana irabiatu, eta gero zerbitzatzen da menda osto batzukin eta jogur apurtxo batekin gehiago gainetik. Simplia. Gu jarriko, behitu zelako mangua hartu duten supermerkatuan da izan ere buruko tamainekua kilo bat dauka. Berez, honekin egingo bastakit lasi bat, nik edalontzi bat bakarrik atara dut, baina bueno, gero nik uste dut talde osuan dako egongo dela edalontzi bana. Berez, joango gara, mangua lehengo mosten. Ze honek zalantza asko dauka jendiak, nik fruta bat asko jaten dutena da, eta zelan itxen duten. Hemen normalian ezurra barruan egoten da hemen, erdixan, eta da ezur bat olan laua bezala. Berez, ezurra izten dut barruan, eta mosten ditut hemengo bi aldiak. Holaxe. Eta ezurra... Hemen, laban haundi bat bihardo, ze mangua esan dut zuten moruan, haundixa da. Beraz, gelditzen die, olako bi ale, aragiz betetakuak, eta hemen gelditzen da, ezurra, gero garbitxu ingo duguna. Beraz hau, holan laukitxotan markatzen dugu labanakin. Holaxe, gero, bueltia emango zau. Eta ikusten dozue, geratzen dela, holako ez dakit... triku bat izango bazan moruan edo. Eta joango gara labanakin karratu utxonek mosten. Eta gero ezurrakin itxen dana, edo bueno, nik etxian itxen dutena, behintzat, ez dakit izango dan hori, sukalde profesional baten dako oso aproposa, baina, zuek bai, etxetik ikusten doztazue, eta azkenean, zuek jan itxen bazue, hori aldo zuen, eskuak garbi gaurbi auki, eta nik itxe dutena da, hemendik, azala holan kendu, gutxinaka, hemendik ze azkenean mangoa heldua da eta oso esia dau, berez? Nik holan itxen dut, gero labanakin, saiatzen az, ezur ondotik eta hemen garbitzen, baina gero ja eskuak umelak dausenez, eingo holan. Hau dana apretau, eta ikusten dugu, zelan jausten dan, aragi dana, eta bertan daukan likido dana, eta ezurra geratzen da dela holan laua. Ez da munduko gauzarik garbixena, baina, bueno, dana aprobetxatzeko nik uste dut aproposena dela. Beraz, hau erretirago ingo hemendik, eta eskuak garbitxu ingo ditugu. Azkenean, Indian eta jaten dana, edaten dana, goixian goiz, lehengo, txai bat. Dala, han erabiltzen dan kafia edo te antzekoa. Kafe moruan hartzen daue, baina te bat da. Berotzen daue esnia eta bertan botatzen dutzi olako espezia batzuk, izaten diela kanela, beste hainbeste espezia, eta oso gozua dau, eta horrei te beltza bebai botatzen dutzie. Orduan hori gero, xukatu itxen daue, eta badaukazu zure te txaia. Hori da, goizian goiz azteko. Baina gero, egunian ziar, bero pila bat itxen dauenez, olako irabiatuak itxe dituzte fruta desberdinekin. Mangoakin da, famatuena, hemen daukagu mango oso goxua, nik erdixakin bakarrekin goz, hau handixa zen, baina behitu, hemen lehen erakutzi duten liburuan, badauz, beste kombinazio mota desberdinak. Hemen jartzen dau, aguakatea, estia eta kanela. Zelako goxua. Hemen datila eta albendo lesnia. Edo murtxikak eta esnegaina. Hemen kardamomoa, gero guk jarri bihotzaguna bebai, eta marrubixak. Bueno, hemen dauz, pila bat kombinazio. Guk jarrikotzaguna da mangoa, ez? Azteko. Eta gero bebai, testuria da, eskualdean arabera. Azkenean India oso herrialde haundixa da, oso herrialde zabala da, berez badauz eskualde batzuk, nun hartzen dauien lasia oso likidua, eta beste eskualde batzutan hartzen da jogurran testuriana. Guk ingo zehose holan erdibidian dauen zehose. Hau hemendik erretiratu ingo, eta hemendik eituko zau. Jogurra, daukala holan oso testura krematxua. Gero azukria be, normalian frutak badauka bere azukria,
baina hemen gehituko zau apurtxo bat bez, ze gozuak gara. Berez, hau. Gero, kardamomoan hasi bat, hemen zabalduko eta botako zau bertan ditxun hasixak. Nik ustekot batekin nahiko ze zapore asko ematen dut. Ematen dut zapore zitrikoa moruan, niri esko gustatzen jat oso berezisa da zaporea. Eta esne apurtxo bat. Hau, irabiatu ingo, hemen jarriko. Eta behitxuko zue, zelako kolori ataratzen dan, gure mango lasiana. Hau egunian zehar, ze azkenean indian bero asko itxen dago, beraz, egunian zehar hartzen daue, baina, bueno, goixian, atzaldian, merixen da moruan, eta ikusi dozuen bezala, edozein frutakin, enleiken gauza bada. Beraz, hau, hemendik kanpo, eta zerbitzatuko dugu gure mango lasia hemengo edalontzi polit honetan. Ikusi zelako testuria, zelako koloria, oso krematxua, hemen jarriko jogura apurtxo bat gehiago, holan gainetik, eta bukatzeko menta ostotxo bat. Hau da, gure mango lasia. Gora India, behitu hemen daukau, mango lasia eta samosak. Hau da, merixen da ederra. Eta behitu, nik etxetik ekarri dut, azkenean, gintonikak eta prestatzen dozunean, olako, kit bat erosin hauen, eta hemen dauzkat olako arroxa deshidratatu batzuk. Eta nik horrai, ez dakit zere ibota, inoiz, beti daukat hor etxian, eta esan dut behitu, honei, etxetik pentsatu, eta honei oso ondo geratuko jako, arroxan koloria, usaia eta aroma. Ez tozu pentsatzen? Hemen mango alasia geratzen az eraten, eta bixer gauz barikua amantalak etxera, eta zigor egongo da gurekin? Igual berriz dut gurekin.